Gaur, Haurreskoletako Lab sindikatuaren kideak, haurreskoletako langileekin batera, Lakuako atarira etorri gara mobilizatzera. Izan ere, lehenengo aldiz da ikasturte honetan, Haurreskola Partzuergoko zuzendaritza batzordea bildu egiten dela, eta hori aprobetxatuz, exigitu nahi izan diegu, bai Jokin Bildarratzei, eta bai Haurreskola Partzuergoko gerentea den Zorione Etxezarragari, alde bakarri sartutako neurriak bertan bera lagatzeko, eta berehala mahai negoziatzailea deitzea. Horretarako, ezinbestekoa iruditzen zaigu, hezkuntza saileko ordezkaria izendatuta egotea, eta mahai negoziatzaile guztietan parte hartzea.